Ongi etorri beste bideo batera. Kasu honetan, Mikhail Platov anaiaren amaiera artistiko bat. Posizionetan, zuriak irabazi behar du. Eta erantzuna nahiko paradoxikoa. Argi dago, zuriak ezin duela zaldia sakrifikatu. Beraz, xake eman behar du, zaldia sakrifikatu gabe. Eta hori egiteko era bakarra, zaldia H6 da. Xake. Eta ikusten dugunean, erregeak ezin duela F zuta bera jun edo G zazpira jun, ulertuko dugu hau dela erantzuna. Zergatik, erregea F zortzi eta gero, dama F zazpi bate delako, eta erregea G zazpi eta gero, zaldia F bost, xake eta damari doblea delako. Beraz, zaldia H6 eta gero, erregeak bakarrik mugitu dezake H8ra. Eta ikus dezagun hemen ia entzerreduta dagoela, ze G8ra zindajun, eta edo zein xake diagonalean bate izan daiteke. Eta hori egiteko era bakarra dama H bat da. Hemen beltzak aukera asko ditu. Adibidez, dama dela, ja zuzenean diagonalean jarri, baina orain dama A8, xake. Eta erregea G7 gero berriro zaldia F bost doblea da. Dama dela ordez, baita ere, behi bat jar dezake diagonalean. De bost horrela ere, H bat A8 diagonalare, kentzen dugu. Dama bat xake, orain, dama dela eta gero, dama A8 erregeak ezazpi, zaldia F bost berriro dobletea, eta behoia jartzen baldin bada, dela berriro, dama A8 erregeak ezazpi eta berriro zaldia F bost dobletearekin. Zekillo egin dezake beltzak. Bastopatu egin dezake diagonalean G7, baina horrek ere ez du funtzionatzen. Dama E7, dama A bat da honena, zergatik, dama G7 eta gero, dama A8, dama G8, dama G8, mate delako. Eta hau da dena. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.